Argiaren podcastak. Kaixo, Gorka Peñagarikano naiz eta goizean argi buletina idazten dut. Aktualitatea nire eta gure begiradatik aztertuta. Arpidetu argia.eus/buletinak helbidean eta goizero irakurriko nauzu zure postontzian. Mil esker. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much about... Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about you. Egia la gezurra, begi artean sudurra. Gezurrak hankamotza du. Gezurtiak zer duen merezi, egia esatean ez sinetxi. Eta hola jarri genezakeen, saio osatu arte, gure zara esarretan gezurraz asko ditugu aukeratzeko. Bai, esan ez gezurrak hankamotza duela, eta orain gezurrak bere liburutegiare badauka. Hala. Bai, ze gaur hori liburutegi berezi batez hitz egingo dugu, biblioteka fiktiba du izena, fikziozko liburutegia edo, itzuli dezakegu, eta Johns Hopkins Unibertsitatean dago, Baltimoren, Estatu Batuetan, eta faltsifikazio historiko eta literarioak biltzen dituen hori liburutegia da, eta 22.000 dokumentu osatua dago, eta esan dugunez, azkenean, nolabait esateko gezurrak biltzen dituen liburutegia da. Gezurraren jantzian, mila kolorekoa, hitzen errezornikua, hainbat itxurak eriz, gaur babestu nahian, eriotza. Beren buru ez daren aia, jasoko dut ordaia, arria bota eta gero, eskua gorde, baina bizitza putonetan, errazago harrapatzen da, errena baio, gezurtia dena. Alegia, gezur fizikoaz. Bai, Arituko gara. bai. Gorpuztutako gezurraz. Idatzitako gezurra, imprimadutako gezurrak. Berez liburutegiak 15 urte besterik ez ditu bete, baina ekimena, dokumentu edo liburu lanfaltsu horiek biltzeko ekimen hori zaharragoa da, eta 50 urteren hasi zen, berez dela 75 urte, eta Massachusettseko bikote bat hasi zen hortan, Arthur eta Janet Freeman senarremazteak. Esan bezala, 1971 hasi ziren, dokumentu horiek erosi eta bilduma berezia osatzen, baina 50 urte geroago pentsatu zuten egokiela lanfaltsu horiek guztiak ikertzeko, edo publikoaren eskura jartzeko, ikerketa erakunde baten esku uztea saltzea zela, eta gainera bide batez hori urteetan xaututako dirua, neurri baten berreskuratzeko aukera ere izango zuten. Ze, egia da, bildumagile asko bezala, gaur egune, espekulatzeko, eta artearekin eta ondarearekin espekulatzeko erabiltzen dute, kasu honetan, ohandikan ere geratzen dira bildumagileak, interes zintzoarekin edo jokatzen dutenak, baina, ja, adinen aurrera eginda, erabaki zuten esaltzea. Esan barra daukat, begiratu dela, eta orain dela hilabete gutxi hiltzen Arthur Freeman, eta Janet bere emazteak idatzi zuen olako testu bat, eta... Egia asko testua. Ez nuen ezaguten, orain dela gutxi liburutegiaren berri zanuenean jakin nuen zeintzen, eta baina pena pixka baten ematen du. Bueno, Arturrentza saioa. Hori da, bai. Orduan, zer egin zuten, hori, pixka batez, inguruko ikerketa erakundenetan zabaldu, eta Johns Hopkinseko irakasle eta konserbatzaile den Earl Havens gana iritsi zen, eta interesgarritzat jo zuen bilduma, baina, karo, unibertsitateko arduraduna konbentzitu behar zituen, hortan, dirua, azkenean, dokumentu faltsu pila batean dirutza gastatzeko. Diru zainari ez zion grazen dirik egingo hasieran proposamenak. Ez.
Egia da, Freemandarrek ez dituzela soilik falsifikazioa bildu, hoiek gezurtatzeko, ez, eta bertan bera usteko egindako lanak ere jaso dituzten, eta Javensek pixkatori ere erabili zuen dekanaren baiezkoa lortzeko, eta pixkatorla justifikatzen zuen, ez, interesa, ez. Limurtzeko dekanoa. Eta berak Javensek esaten duenez, egiaren bila ikertzen duen erakunde bat gara, eta horretarako ez diegu soilik guztiz egiazkoak diren gauzei begiratu behar. Egia ez diren gauzak ere ulertu behar ditugu. Gezur horiek kulturak nola xurgatzen dituen, nola eragiten duten gure ideiak eta xutzen, aurre juzkoak nola sorrarazten dituzten. Ondo. Bai. Lirika pizka eman zion Hori da. kontuari. Hori da. Eta buken duguna, bilduma hortako ale batzuei errepasotxo bat egingo diegu edo, eta antzinarotik hasiko gera, porque gezurrak, ez, betidanik existituta idatzi dira, eta berez antzinaroa da gaia, baina faltsifikazio asko bezala, gero dokumentuak asko ze beranduago, asko ze berriagoak dira. Eta kasu honetan Giovanni Nani izeneko fraile dominikoak, 14. mende, bigarren herrialdean bizi izan zen, berez Anius Biterbokoa, ez izenez ezagunagoa izan zen, eta 1988an, Erroman, Antikitatun Bariarum izeneko lan, ez, liburu mardula, potoloa argitaratu zuen, eta ordura arte ez ezagunak ziren greziar eta romatar egile klasikoen testuak jaso zituen. Ez ezagunak ziren testuak ez izerako existitzen, hau da, beak asmatu zitulako, ez? Nanik berak. Betu sortista. Bai. Zer zen, gaude 15. Mendean, beraz, errenazimendu betean, eta orduan, kultura mailan eta italiarrak ziren nagusi, eta gainera kultura greko-erromatarra berpizteko, ez, ekarri zuten, badaki guri dara. Baina italiarrek ez zuten gustuko xehetasun bat, da erromatarrak greziarra baino askoz beranduago iritsi izana, ez? Haientzat, eta gehienontzat, lehenago iristeak, greziar kultura sofistikatuagoa zela, ez? Eragina handiagoa eta autoritatea handiagoa, ez? Ematen zion lehena izate horrek, ez? Eta eruan Nanik zer erabaki zuen, narratiba hori irautzea, buelta ematea, eta erromatarrak greziarren aurretik jartzea, eta horretarako existitzen ez ziren froga piloa asmatu zituen. Nariren lanak sekulako eragina izan zuen, hainbat historiaren ustez, adibidez Walter Stephensek esatzuen, hori, eragina handia izan zuela lan horrek, argitaratu zenetik, beraz, 15. mendetik, 18. mendearen erdialdera arte, urte asko dira. Batzu be. Eta eragina handia da, eta beste historiari batek, Anthony Graftonek zioenez, Europako herrialde guztien lehen historiak perbertitu zituen. Mira. Eliza katoliko bezala. Bai, eta perbertitu zuen, adibidez, Suediako historia, neurri batean, edo faltsifikatzaile bat hortan saiatu zen behintzat. Eta Suediako Jalmar eta Ramerren saga apokrifoa digo gunean, da asmatua. Bai. Lukas Halpep izeneko tipo batek topatu omen zuen, eta berreskuratu omen zuen 1680an, eta berreskuratu diogunean, esan nahi dugu, asmatu, hori da, total. Eta saga faltsu horrek egiten duena da, antzinako suediarrak eta greziarrak lotzen ditu, nolabait. Ez da oso probablea, baina. Bueno. Eta orduan Nanik erromatarrak gailendu zituen modura, saga horrek egiten duena da, greziarrak eta suediarrak parekatzen ditu nolabait. Ez? Gure zibilizazioaren oinarri moduan. Hasiera-hasieratik faltsua zela susmatu zuten, esan nahiko fantastikoa da, ez? Lotu zazu beste norbaitekin, gertuago dago norbaitekin, edo, ez?
Ez dakit, lehenko astean hitz egiten horri buruz, kendu jezu norbegiarrei eskiaren asmakizunaren, ez? Ja. Baina ez. Baina egia da Eskandinaviako pseudo historialarei batzuk testura baliatu izan dutela gerora ere, narratiba horrekin tematuta jarraitzeko. Eta, bueno, hor greziarrak, erromatarrak eta suediarrak alde batera utzita, baina jarretuko dugu antzinaroan, greziarrak ez ditugu bat baztertuko, ze Troiako gerra zitzen dugu. Badakigu, Troiako gerraren berri, Homerok Iliadan jaso zuela. Ez esan hori ere gezurra dela. Ez egia esan ez da gutxi dakigu Homer hori buruz. Ez dakigu ez da noiz bizi izan zen, ze garaitan zehazki. Eta ez dakigu gerraren lekuko zuzena izan zen ala ez. Adibidez, Herodotok esaten zuen Troiako gerra gertatu eta handikan 100 urtera, 4 mendetara bizi izan zela Homero. Oso ondo. Beraz, ez lehen eskuko informaziorik zuen izango, ala bai. Memoria ona zuen. Baina, omen ziren 2 lekuko zuzen, Diktis Kretakoa eta Daris Frigiakoa, bertan bizitakoa ikusi zutenak, eta gainera idatziz jaso omen zutenak. Javensek, esan dugun Baltimoreko liburuzain horrek, dio Homeroren kontakizunak utxunea bituela eta giza inpultsoak grina edo giza grina dela utxune horiek betetzea, ez? Oso polita da, inventen ez esateko beste, ez? Hizkuntza erabiltzea. Eta gauza da utxunea betetzea eta beste gauza da utxuneak komeni bezala betetzea, ez? Hori da. Nik hori gaineratuko nuke. Kasu honetan ez dakigu zer kontakizun faltsu asmatu zuten lehenago, biak faltsuak direla bai, badakigu. Diktisena aladaresena, baina ziurrenik batak bestea eragin zuen. Zergatik diktisen kontakizuna Greziaren alde lerratzen delako oso nabarmen, eta daresena aldiz Troiaren alde. Le troie di altri giorni non ci torno più. Tu sei la donna dei miei sogni ma non dormo più. Ti vedo da lontano e ti grido signora, e sento fino a quale risate da Troia. Rido un botto se ti porto al ristorante e metti il broncio se mi portano la carne. Io faccio l'animale, tu l'animalista. Dico amen che non voglio una pelliccia. Non c'ho i soldi ma ogni tanto te li cago e pago tutto quanto come fanno i veri macho. Fotti sega se c'ho il grano, non ti prendo il cabrio ma ti prendo come un ladro dentro l'auto. Le tue beste hanno detto di non darla. Orain beste dokumentu bat jorratuko dugu, seguraski liburutegi hortako dokumenturik ezagunena, historikoki, Konstantinoren doantza. Ez dakit ezagutzen duzu. Kontua da, dokumentu hori dela, Konstantino enperadoreak, ez, 3. mende bukaeran, 4. mende hasieran, dokumentu bat idatzen zuen, Erromatar Imperioko lurralde zabalak, Silvestre lehena aita santuari uzteko, emateko. Gerora, Erromako Elizak dokumentu hori, doantza hori askotan erabiliko zuen, bazkenean bere boterea eta ondasunak handitzeko aitzaki modura, eta adibidez, Cesar Borjak, Romainiako lurraldeak eskuratzeko kanpaina gerra bat abiatu zuen, eta gerra hori justifikatzeko erabili zuen doantza hori, bai, eta gaur egun datazio metodo berriak erabiliz, badakigu dokumentu hori ez zutela 3. mendean sortu, 8. baizik, bai, zer dira 500 urte? 500 urte, igual gaude. Bai. Baina ja, 15. mendean, Lorenzo Bala izeneko jakintxu batek, hizkuntzari erreparatuta jakintzuen doantza faltsua zela, bertan irakurri daitezken latinezko hitz batzuk 3. mendean ez zirelako existitzen, edo beste aldaera batean erabiltzen zirelako, eta horrela jakintzuen faltsua zela, baina Eliza Katolikoa, Vatikanoa, nonbait ez da oraindik jabetu hortaz. Ez ahi heldu. Ze gaur egun oraindik Vatikanoko jauregian fresko badago Konstantinoren doantzaren ustezko estena edo irudikatzen duena, eta beraz doantza egiazkotzat jotzen duen kuadroa, oraindik hor daukate ikusgai. Gauza batzutarako ze azkarra diren, Bai. Eta beste gauza batzutan agian ez diete faxez bidali, ikerketa hauek ez dizkiete bidali, oso ze. Bai, baina
gezurrei buruzko liburutegi batean Eliza Katolikoa olako protagonismoa izatea, sorpresa. bai, Besta? gezurtia dirako agian, ez? Yeah. Kontua da, Elizarekin topo egin dugunez, liburutegiko beste ale batzuk ere, arekin lotuta daudela, esango dugu, nola ere, batetik Martin Luteruk idatzitako poemak dauzkate. Oleskaria zen bai, Ba ez, hori da kontua. Protestarako gaitasun handia zeukala erakutsi zuen, baina poesiarako mitxuraz bere testuak eta idatziak ikusita bat ere ez. Oso prosaikoa omen zen gizona. Eta beste testu bat da 9. mendeko Joana Papisa edo Joana Ama Santuaren txostenak ere jasota daudela. Ama Santua? Bai. 9. mendean Joana izeneko berez gizonez jantzitako Eliz gizon, Eliz emakume bat lortu zuen aita santu izatea, eta gizona deskubritu zuten prozesio baten erdian Erromako kaleetan, haurdun zegon eta antxe erditu zen kale erdian. Bai, liburutegi hontaz ari gera, dokumentu hautaz, beraz, gezurra da. Baina, norbaitek txostenak idatzi eta jaso zituen, eta... Ni falsifikazioa baldin badia graziosoak, ni onartzeren alde. Bai, ez? Oin, gero ja Eliza Katolikoaren rollo Ama Santuaren gustatu zaizu. Hori bai, bueno. Eta nik Luteroren poemak irakurriko nituzke. Bai, seguro. Kontua da, 17. mendera arte ez zituztela gezurtatu dokumentu hauek, eta azkenean da hori ez, luzaroan egiazkotza jotzen direla, eta azkenean bere eragina daukala horrek, ez? Esan bezala, errepasonek agerian usten duna da, historiako faltsifikatzaile nagusietakoa eta gezurti nagusietakoa Eliza Katolikoa dela, protestantea ere, Luteroren poeta doaien kasuan. Baina zuk eta biok ez bezala, Jainkoa lagun. Hori da. Beraz, a ber. Bai, beraz, protagonista liburutegi honetan Eliza Katolikoa da, eta izar nagusia zein da? Jesus? Jesus Christ, Jesus Christ, who are you, what have you sacrificed? Jesus Christ, superstar, do you think you're what they say you are? Jesus Christ, superstar, do you think you're what they say you are? Tell me what you think about your friends at the top. Now who'd you think besides yourself was the pick of the crop? Buddha, was he where it's at? Is he Zein du Elizak. Bai, bueno, Jesukristo protagonista duen dokumentu asko daude, liburutegian, baina nagusiki bi faltsifikazio daude. Bietan lehena, bi dokumentuetan lehena, ustez behintzat, Jesukristoren garaikoa da, eta da Judeako gobernadoreak, Publio Lentuno kontsulak, Erromako senatuari bidali omentzion gutun bat. Gutun horretan, Jesus Nazaretekoa fisikoki deskribatzen du kontsulak, bai. Eta gogoan izan behar dugu, Bibliak, zituen berriak, ez duela Jesusen itxurari buruzko informaziorik ematen. Eta honek detaile asko ematen zuen? Bai. Ez izuetan ekarriko, baina berak Jesus personalki ezagutu omen zuen, ez dakigu intimitate maila noraino iritsi zen. Zer nolako tricepsak, eskan... Ez dakit, baina altua zela, lerdena, tipo guapoa zela, esaten du. Noske. Ilea ur helduen kolorekoa. Zerena barkatu? Ur helduen kolorekoa. Ur helduena. Bai. Marroi argia du izan daiteke. Bai. Eta begiak grisak. Hau da, Gris. Jesucristo eskandinavarria zen. Edo ez dakit, ez? Norvegiarra. Bai, seguraski bai. Eta eskiatzen zuen, seguraski. Judeako bai. basamortuan. Bai. Ez dakigu zehazki noiz idatzi zuten gutun faltsua, erdiaroan izan zela, besterik ez dakigu. Baina ederki dakiguna da irudi faltsu horrek nolako eragina izan duen Jesukristoren errepresentazioetan. Hala jaina, bai. Ez? Era batekoa? Ilaneko argi, azal oso txuria, begi argiak. Nekez irudikatu dezake orain bestera batera? Osa, ariketa inber dugu bestera batera irudikatzeko? Bai. En fin, beste bate badugula esan dugu, eta Jesusekin lodura duen beste dokumentu hori,
bera hil eta 53 urte geroago agertu zen, omen zen, esan behar dugu, harri baten azpian. Harri baten azpian, Bai. Aizeak ez eramateko agian. Eta, adi, Jesu Kristok berak idatzi eta lurrera bidali omen zuen. Bira. Bai. Ziurtagir eta guzti bidali zuen. Ze Gabriel Arkangeluaren sinadura zuen. Uztet mezulari lanak egin zituela. Sinatzen dute Arkangelek ere, bai, ez? Bai, da guk pentsatuz Amazoneko mezulariak esplotatua daudela eta aingerua dira. Hori da. Aingerua dira. Eroritako aingeruak. Ez dute solatarik eta ezer behar. Eta Autonomo. Jaingoko ezela, autonomoki egiten dela egiten duna. Bai, pues, kontua da, bertan nagusiki Jesusek diona da, larun batean arratsaldeko 6etan lan egitari utzi behar zaiola, ez lehenago, bai. Eta biharamuneko atxeden egunerako prestatu behar dugula. Horrez nahi du, jai eguna igandea dela. Bai. Eta tontekeri bat ematen du, baina berez judua zen ez, Jesu Kristo, eta atxeden eguna sabata, larun bata izan zen luzaroan, eta Eliza Katolikoak kontrakoa esan arren, kristau komunitate primitiboak edo, lehen kristauak ere sabatean hartzen zuten atxeden, baina Eliza Katolikoak erabaki zuen igandea izan bertzula. Bai, domekan izan behar. Aitzakia zen Jesus hil eta handik ez dakizen bat egunera berpiztu zenean, igandez berpiztu zela, eta beraz, jainkoaren semea zenez, jainkoaren egunak igande izan bertzuela. Kontua da, ez dakigu gutun originala esan nahi dut, ez Jesus Kristok idatzitakoa, baizik eta faltsifikatzaile originalak idatzitakoa, existitzen dena da ez, baina hainbat hizkuntzatan gorretako kopiari zaharrenak imprentatik pasatakoa dira, beraz, 15. mendetik aurrerakoak izan behar dute. Txinan ez bazituzten imprimatu, Gutenbergen imprentaren imprimatu bazituzten, 15. mendea baino lehenagoak ezin dute izan, kopia horiek. Eta gainera, urrengo mendean, 16. mendean, erdialdean edo Trentoko kontzilioa egin zuten, eta kontzilio horrek ofizialki jaieguna igandea zela adirazi zuen. Esan bezala, modu horretan, sabata eta juta tradizioa baztertze zuten, eta igandea ezartze zuten. Eta orduan, kontzilioari primeran etorri zitzaion, Jesusek aingeru mezulariaren bidez bilaritako gutun hori. Hori ematen dio ja, ziurtasun historikoa, eta argudio ez da bai da zina. Bai. Horren aurrean ze esan dezakezu? Hori da. Azkenean erakusten duena ere bai, metodo asko daude, ez, faltsifikazio onak lortzeko, baina azkenean modurik horrena dela hartzaileak, ez, fede itxua izatea. Eta kriterio oso gutxi, ez? Bai. Orduan, pixka bat, irizpide garbiagok izan eba dituzue, eta ez, eta zuen almi kritikoa landu, jakin ezazue, dokumentuak begiratu nahi bai duzue, biblioteka fiktibak oindala gutxi, berriki katalogo bat osatu duela, eta dokumentu guztiak online daudela, eta horrela ikusi zakezue, hori gezurra nola esan izan den. Hala ere, gezur, niri eskendu sabata eta domeka, bain, Ez, zuk biak ez, errespetatzen dizuzu. Bietan jarrai. Bai. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.